Gaur oso berriuna jaso dugu Gasteizen, Araban eta Euskal Herrian esango nukenik. 2019an Final Forra egingo baita Gasteizen. Eta beraz oso berri ona da hiriarentzat, hiri itzela dugu. Daramagu urteak aldarrikatzen hori kirol ekitaldiak egin daitezkela Gasteizen, eta hau izango da alde batetik errekonozimendu bat, ze azken urte hauetan jorratu baitugu ildo hori kirol ekitaldiak ospatzeko gure hirian, eta gero beste alde batetik erronka bat, ez? Erronka bat erakusteko zein dan gure nortasuna eta zein da gure lotura kirolarekin, ez bakarrik Gasteiz hiriarekiko lotura, baizik eta Araba lurralderekiko eta baita ere Euskal Herriarekiko. Ez, lotura. Beraz, oso berri ona da, eta orain daukagu aurretik urte bat erakusteko Vitoria Gasteiz European Basket Kapitala dala.